Agurterdi Durangoko ezkurdi pilotalekutik, basket txapelketa ospetsuaren finalak ikusiko ditugu gaur. Lehen da bizi gaztetxoena eta ondoren gazteena, kadeteena eta juvenilena urren ez urren. 16 pilotarik hartu dute parte, txapelketa bera irailean hasi zen, hau 8. jaialdia izango da, beste pilotalekuetan jokatu dute Bizkaian barrena. Eta azkenekoa, iaz bezala, Helmuga Durangon. Giro polita, eta partiduak ere halakotxeak espero ditugu. Irudietan duzuena, Mikel Aurrekoetxea da, lemoarra, metro eta 76 zentimetro eta 78 kilokoa. Aurrelari lanetan aritzen da, binaka jokatu ohi dutenean. Aurkaria Sestaokoa, Beñat Martitegi. Atzelaria 15 urte, aurkaria bezalaxe, metro eta 83 zentimetro eta 73 kilo. Carmelo Ariznarreta, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Aurrelaria bata, bestea atzelaria, jokatzeko bi era ezberdin ziur aski. Eta pronostikoa, aldez aurretik Beñipin ez omen da oso argia. Ez, gehien bat bikoteka ikusi da jolasten. Da, bueno, Martitegi atzelaria, izatez zaiarra da. Zaiakoa, da Sestako klubetik aritu da umetatik. Atxelari modun, pelotari luzea da, eskubi luze erabiltzen da benak. Gaun ikusiko, eskuz banaka nola moldatzen den frontoi osoan, ez? Arrizabalaga aldiz, aurrelari askarra, gogorra da, eskuz banak ikusitzen jokatzen aurten, baina gehien lauterdi barrun, da Bizkaiko Derio saria irabazizun, bere mailan lauterdi barru hortan, ez? Oin ikusiko dugu, frontoi osoan, zan aritzen direzen, ez? Sakea Mikeli egokitu zaio. Eta ateratzera doa. Neurketa 18 tantora jokatuko dute. Ezkerrez jarri da kantxaren erdian, Txapara errestoa, aurreneko tantoa, aurreko txerentzat. Hangoan barrezegi bota duzak hori ez. Dut Arrizabalaga ere esake honik indauenik. Baina, justo pilota gaina etorri zaio, eta, ia eskapada hortaz, Gunjako Txapara. Bigarren sake ateratzera, Mikel aurreko etxea. Zazpigarren kuadrotik atzera zai aurkaria, sake luzeagoa aurrekoa baino. Ezkerrez jaso, botera jarri da Mikel. Goleaz altura handia eman da Martitegi. Pelotaka da ona, aurreko etxeak, ez da iritsiko, ezkerra irez, Beñat eramaten saiatu dena, bigarrena. Tanto honetan ja aurreko etxea, ondo sartu da partiduan. Eskumaka hona eman du, eta, nik uste Martitegi defentzan apurbu gehitxua joenbiko airez, pelota buena bakar egiterakoan, aurreko etxea arrez arituko da hor bigarren kuadro hortatik. Hirugarren sakea Lemoarrarentzat. Zortzitik erantzun beharko du. Airearen bila joan da Mikel, eta errazen egiterakoan utsegin du, nahikoa zuen metro batera ustea, iaia konfiantza handirik gabe egin baitu korrika saioa Martitegik. Nik uste konturatu da Martitegi esala jungo, eta nik uste aurreko etxe hor, lar relajeta junda pelota hortara. Usto eta astirotxu jundala, eta pelota epinterangon beskue nahiko suabe. Nik uste txapainan tranquila epin eskero,
tantoa bertan egingo zuela. Pelota aldatzeko asmoa du Beñat Martitegik. Kontrakantxan bere aita da Fernando, aholku emaile. Bien artean erabaki beharko dute ze pelotarekinekin. Baina lehen da biziko pelota hori jokatzeko moduko iruditu zait. Carmelo 15 urteko mutila dira. Buruz buru bakarri daude kantxan. Eta ezin da oso pelota bizia jarri. Ez. Gainera zuño zen, askuz banaka eta oinio pelotari egon dino gusten da, ondino ez dauzela eginak, eurentzako distantzia luzea direz, metro asko ibili beharko dabe, eta nik uste pelota askarregiak ez dala konbeni. Da, bueno, eurepe pizka gogortzeko be, pelota bajutxua ba, pelotuan ekitzeko, eta, bueno, behintzat eurek pelota menperatzeko, ez? Aurreneko sakea izango da Beñat Martitegirentzat, ikusiko dugu ze ezaugarri duen Zailarrak jokoan jarriko duen pelotak. Atzelaria da, ez du ohitura handirik izango sakatzeko, ea nola moldatzen dan. Aire zerantzungo dio aurreko etxeak, olea indartsua, beti gora ondo. Martitegi. Eskubiz orain. Deja da oso arroa egin du, erraz iritsiko da Mikel. Ez du buruz gain pasatzerik izan, beste aukera bat Mikelek. Ondo ezkerrez. Orain arteko tantori luzeena. Martitegi. Aukerakoa orain Mikelentzat. Zabalera. Aso Martitegik. Aurreko txeak atzera. Bolea. Hartu da. Oso gutxigatik. Elkar ezin menperatu ibili dira eta azkenean tantoa enmatearen poderioz aurreko txeak lortu du 1-1. Oingoan tanto ja gortxu izin de. Horreko txeak guztien da kantzan ondo da biela, askar ebilten dala eta airez ere boleak adendartu eman du, ez? Lehenengo sakerrezto hortan. Aldiz Martitegi bolearekin, nahiko ondo aritu da, baina gehien pelota frontiza jartzean, ez? Nik ja uste dut, airean ja egur gehiago enbilako, bestela berriro aurreko etxeak pelota gertu izango du frontezitik, berriro emateko golpea edo tanto amaitzeko. Laugarren tantoaren bila aurreko etxea. Zuzen erdi-erdira sakea. Martitegi. Lotearen zain gelditu da Mikel. Ondo, oso ondo. Zazpira atzeratuz. Frontisetik lehen baino gertutxeago. Altura gutxiago eman da. Bolea Martitegik aurreko etxea. Defensa lanean Martitegi ez da iritsi. Sakea duenean argi eta garbi. Ari da agintzen Mikel aurreko etxea. Eta orain arte defensa lana besterik ez du egiterik izan. Beñatek. Hori da, asko esan duzun bezala, pelota nik uste oso egokia direzela. Aurreko etxegaten duen pelota oso polita da. Ez du askorik ibilten. Baina, ikusten da, bera gintzen dagoela saketik. Beñatek orain arte, ez da izan kapaz, menperatasun hortik aldeiteko, ez? Aurreko etxea. Sakea gurutzatua. Asko izondo erantzun dio, baina airearen bila joan da, eta atzen gelditu da. Benetan motel hor Beñatek, ibiltzerakoan, ez da egit, oso, ia legin du bezkuten, ez? Pentsa horreko etxeak ez duela oso itxi pilota, nahiko altu itxi dauela, baina, ikusita Beñatek ez duela bile, ez da zetan arrisku handirik hartu beharrik. 5-1, aurrez sake erremate egin duenean ere atzean gelditu da, aurrera joateko intentziorik gabe. Eta jarrera hori aldatu beharko du, bestela... Errestatu eta oin behatzean geratu da, 6-1. Errestatu eta bertan geratzen da, eta hori aldatu beharko du, horrela ezin da aritu eskuz banaga. Ez, gainera ikusi du Mikelek, ez dijoala eta beti horretzko dio pelota.
6-1. Txapelketa irailaren 9. Jarri zuten abian. Martitegik izan zuen lehendabiziko aurkaria. Ibarloza izan zen, markinarra, 18-7 irabazi zuen Sestaoko ordezkariak. Bigarren partiduan Rodríguez menderatu zuen, Atxondogarra. Eta final laurrekoetan, Laukizko Barturenen kontra 18-4 irabazi zuen. Gaur askoz aurkari gogorragoa dauka aurrean. Mikel Aurrekoetxea 7. tantoa. Sakez egin du uste baino bote txikiagoa egin baitio Martitegiri. Bai, da oina alde hartu eskero, Aurrekoetxeak tranquila jolastuko deu. Jakin da gainera gauzak onduin eskero gehiago dala, da aldiz Martitegi, markailuaren kontra, eta nik uste, lehen bainen ez etxitzen, da bintxat partidu luzitxo ikusten dugu. Aurrekoetxearen sakea. Martitegik eraman, aurrera joan beharko du Korrika. Ontxe bintxat junda, da ez dagoen lez bestea asmatu, heldu da pelotara, ez? Da ordeko aukera. Pelotaka da ona, Eskubiz. Aurrekoetxeak bolea. Beste aukera bat Beñatentzat. Pelota jetxe egin nahi izan du Aurrekoetxea. Gotera jarri da Lemoarra. Arazoak botea kalkulatzeko, neurtzeko, 8-1. Bake txapelketako finala ikusten ari gara. Kadete mailan, oraingoz, Aurrekoetxea gehiago da Martitegi baino, 8-1. Ies egin du markagailuan. Ikusten da fronto osoan askoz hobeto da biela, ez? Azkarra bibiltzen da, nik uste dut indartxo hau dauela ere. Martitegi, oso pelotari luzea da, da agian ondino ikusten da ez dagoela indarraskorik hartu, da orduen horrek ibiltzeko momentuan da ematerakoan da ikusten da ondino makaltxu dagoela, eta momentuz luzetu dela asko ikusten da, eta ondino horkiluak eta indar hartu beharko dagoela, da ikusten jako ibiltzerakoan da ez dagoela olako indarrik, askartasun askorik, eta nik uste ondino gaztia dela, eta pisua eta indar hartzerakoan askoz berosoa ibiliko dela, ez? 1,83 zentimetroko mutil-puska da Beñat Martitegi. Zu ere mutila handia izan zara beti, Carmelo, noiz hasi zinen zu, kolpea jotzen nuen edo txikitatik etorri zinen? Ez, nik 17 urtea zer eman nuen, nik orduen eman nuen 11 zentimetro eman nuen urte betean. Bestela nintzen oso altua, da bai gogoratzen az urte horretan, hanketatik eta ia erdi jeusten nintzen frontoian, partiu luzeetan, da ez noekan bateri indarrik, eta nik uste Beñateri hori ikusten dutela, ez? Bera, nio suertez, gazti hau dela, eta nik uste, badegola oine denpora, pisu hartzeko eta indar hartzeako, ikusten da horrek hankak eta ondino makaldauzela, eta atxetik ibilteko, nahiko gustura ibilten da, hanka geldien, baina oine horrek movimentuak egiteko ikusten da, ez teko laskartasunik eta makaltxu dagoela ondino, ez? 10. tantoa Sakez egin du Aurrekoetxeak 10-1 3 tanto lortu ditu. Orain arte Sakez. Oso gorri dago pronostikoa Gaztetxoen finalean. Aurrekoetxearen sakea. Atzera pauso bat egin behar izan du. Gainera Aurrekoetxeak bere lana oso ondoetan ari da, Egurra ematen, partutuan oso ondo sartuta, aldik eta dominetan, gero azkenien tanto amaitzen. Hortxe du Martitegik peloteoan aurre hartzeko aukera, azze pelotaka da jo duen. Baztertu egin dio orain Aurrekoetxeak eta ez da iritsiko. Pena izan da aurreko pelotaka da bikaina izan baita, baina jarraipena behar du. Bai, Aurrekoetxea ikusi da, pelotaka horretara ze askar, mugidu da atxe askar, nola eman dio noin ere, eta suertez ere, baztertu du, da Martitegik izan du pelotea hori altzeu. Lehen aipatu duzu, txikitotik Sestaoko klubean dabilela Martitegi, Sestaon beraz, halako eskolaz aparte, eskuzko ere badaukate. Bai, beti da nik beti ezautu dut
eskuz da palako eskolak, frontoia be leku egokian dago, sestau erdi-erdian, da betidanik bai eskuz da bai palaz, batez be palaz beti izan da Bizkaian egondan kluberik garrantzitsuenetariko. Eta badira, palaz eta eskuz bietara jokatu eta nabarmendu izan diren pilotariak, Ibai Perez esaterako, profesional izan zen Asperekin, eta orain palarekin dabil, afizionatu mailean, puntaren puntan. Bai, ala zera, ez. Lehen, gaztetan gauza biak egiten zuen, gero eskuz hasi zen gehien bat, da gero profesional itxita gero, bai, palan esan didate, artista badala, eta grauneko txapelketa horre, uste dut errezegi irabazten da, ez. Uste dut entzun duten lez bintza grauneko txapelketan da, hor jartzen da, 7. kuadron eskubiekin, da oso errez jolasten dagoela paletara, eta artista dela bintzat larruzko paletan. Palamotarekin ere oso ondo moldatzen da. 13 azken biak sakez egin ditu aurreko etxeak eta ez dirudi Martitegik gaitasunik izango duenik markagailuari buelta emateko. Partida 18 da. Eta orain arte aldea kantxan gertatzen ari denaren isla garbia da. Hau ere sakez lortu du. Normalean adin hauetan eskuz banakoko partiduak ondino gabezi asko daukate pelotariak, usteot leku asko, eurentzako frontoia luzea, honek ondino egindaz dauzen pelotarientzako, normalen urtero, olako emaitza ikusten dugun, lehen urtean ere, olako emaitza ikusi gendun finaletan, da ondino asko ikasteko dekiez eskuz banakako modalitate hontan, da gainera, usteot oso modalitate gogorra dela, Sake errematez, 15. Hasieran abiatu ere ez da egin, horrelakoetan Beñat orain joaten ari da, baina ez dio denborarik eman. Beste oso ondo ari delako sakatzen, aurreko etxea baztertuz, luzatuz, eta gero zuk aipatu duzuna, metro asko daude bai zabaleroan eta baita luzeran ere pelotaleku honetan. Horreko etxea bikain ezake luzea, eta gero boingoan, Beñateke jun da, baina boingoan gantxo ederra eman dut, eta nahi eta jun, zinezizkoa izan da, ez. Aurreko etxea, berriz ere esake ona, Bihurria, ezker horma ikutu batera da, barruan. Ez du gozatu ezkerrez, baina berriz ere aurre hartuko dio. Hau bai, diziratxo izan da. Toke polita doka Mikelek, Bai, gainera ematen dio, Usten da, Martite igondino besoluzo egin, pelota jarri itzen dagoela, baina Mikelek ematen dio, Luzetu eta gero gainera ematen dio azken momentua golpea, eta ikusten da, oso ondo agintzen ari dela, peloteoan, da gero, amaitzerakoan, eta batez be nik uste kantxan ibiltzerakoan askoz be erosoa da bida, Enbez ondo jundan bile, eta oso ondo, Bentsat partidua bikainari da egiten. Azken unen arte itxaron egin du, aurkariak zer egin behar zuen jakinetzezan, txokoan utziko zuela uste izan du, gero azkar zabaldu eta denborarik ez dio eman Beñati. Oraindik ez dute etenik egin, ez dira aulkietan eseri eta martxa honetan. Alaxe, amaituko da partidua. Ia gelditu gabe. Jaso du ezkerrez. Aurreko etxearen sakea Martitegi oso ondo orain zabalera. 17 eta 1. 20 minutu betetzear. Eta hau bukatzear dugu. Aurrez, 2 neurketa irabazi behar izan ditu Mikel aurreko etxeak, ona iristeko. Gaurkoak bake tituloa emango dio Durangon. Azkeneko sake izango da Mikelentzat, hau ere ondo gurutzatutakoa. Aidearen bila, neurketa ondo bukatzeko.
Atzeratu Martitegik, eraman Aurrekoetxeak. Seitik ezkerrez Mikel. Txokoan utzi, iritsi egingo da, eta ondo bukatu. 19-bat. Tanto bakarra aurkariak aldutakoa izan da, 2 eta huts zijoatzenean. Eta Carmelo egun txarra pasakadu, gau txarra pasakadu Urtillonek gaur finala horrela galduta. Bueno, emaitza gorra izan da, baina txute zuz banak eta gehien bat adin hauetan, olakoa gertatzen dira asko, ez? Esan dugun bezala, metro asko direz zaindu behar diezela, frontoia oso luzea da honentzako, nino pelotariek gazti direz, egin gabekoak, eta pentsa lehen puntako pelotariak ere zer nolako komedia pastan dabez batzuk frontoi osoan, hone gaztiak ondo nio doi hau, ez? Hementxe da, irabazlea. Zoriona, Mikel. Eskerrik asko. Ia 20 minutura ez da iritsi, ez zen hemen horrelakorik espero. Partiu txarra izin de. Esteko beste zereginik. Sakatu ondo egin duzu eta gero erremateko aukerak ere ondo aprobetxatu dituzu. Nilakina baina partidu izingo zala sak erremate. Ze bainatek, egun txarra aukin dago, beha normalean gehiago emote hotxe, eta gustura. Uste dute Bizkaiko txapelketan bikote osatzen duzuela, animatu egin beharko duzu pixka bat, ez? Bai. Batera gara eta triste egonaz apurre edo, badakizelako da eta motibaute egon da eta finala jokatzeko eta partiu txarra urte egin dutxe eta txarto, Lauterdian Bizkaiko txapeldun, bake txapelketa kantxa osoan, binaka ere aritzen zara, zein da gehien gustuko duzuena? Gehien guztien atana osoa. Osoa gehiago guztien jata, sufri duten da holan, eta guztien jata sufri duten bai. Gaur erasoan aritu zara, defentsan zer moduz moldatzen zara tokatzen denean? Erasoan aritu zarela partidu osoa, defentsan, kantxa osoan eta ondo gustora aritzen zara? Gustora, bai. Gaur defentsa asko ez da tokau, beha, ondo. Ospatu gaurko garaipena. Eskerrik asko. Mikel Aurrekoetxea, uste baino errazagoa. Binaka Bizkaiko txapelketan, Beñat Martitegirekin jokatuko du. Ea gaurkoa lehen bailen pasatzen zaion. Eta bere ohiko maila ematen duen hemendik aurrera. Kantxa osoan entzun duzu, Carmelo, etorkizun polita daukan pelotaria da. Ikusten da azkar ebilitako pelotari dela. Hiru aldiz gola joan izan behar da atzera eta hori ikusten da zerrez mugitzen da frontoian, da gero, fizikoki, guzteko biako prestatzea eta ikusten da saiatua dela, eta, ametik aurrera, konbeni jaiku, Bizkaitarrak eskuz banaka maila hona ematea, eta, poliki gorantza doien. Amaitu da beraz, kadeten txapelketa, irabazlea Mikel Aurrekoetxea berehala ikusiko dugu juvenilen finala.